Sarritan etortzen naizona, amildegi aurrera, askotan irakurtzera, batzuetan pentsatzera, bestetan, besterik gabe, zeru ertza begiratu eta txiki sentitzera. Ezin gara beti ilezkor izan. Eman, eman, eta eman. Ez dut besterik egiten. Eta emate soil horretan ustu. Eta aldi berean, hautsi egiten naiz. Galdu egiten naiz itsaso zabalaren magalean, eta horregaitik hurbiltzen naiz itsasargira, neure koordenatuen bila, itsasontziek egiten duten lez. Hala ere, itsasargia ez da aski amildegi horren edertasuna lausotzeko. Olatuak haitz horien kontra nola apurtzen diren ikustean, halako askatasun batek biltzen hau. Salto egin dezaket, sakontasun horretan neure buruari su-etena emanez, baina ez. Badu zerbait lurrazalak itsasoak ez duena, gogortasuna, beherago joan ezina, ez zait hori gehiegi gustatzen. Horregaitik etortzen naiz hondartzara, itsasoaren sakontasunera hurbiltzen hauelako. Urertzean lurrak gogor dirudien arren, pitzatu daitekelako. Umetan egiten genuen bezala, zulo sakonenak itsasora garamatzalako. Baina ez da nahikoa. Guztiz urtu behar naiz. Behera eta bera egin, ahulezia garaie den gardentasun intimo horren azken muturrera heldu. Eta nau bilatzean, ondoa jotzean, behingoz gogor, indarrez, urazaleratu. Inork ez du ulertzen nola ito nazaken lehorrak.